Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Hamar urte igarako dira Xabier Lete Aberriaren poeta kantaria zendu zela. Hutsune nabaria utzi zuen euskal sorkuntza eta kantagintzanaren heriotzak. Herrikoi bihurtzeraino zabaldu dira haren 11 lan, hala nola, Nafarroa Arragoa, abestia eta poema. Azken horren aritik, jolas bat proposatzen dizute entzule. Abestiaren letra jakiteaz gain, zer eskutzatzen dute hitz horiek? Nafarroa Arragoa. Alex Gurrutxaga eta Joana Otxoa de Alaizak beraien ikuspegi eskainiko digute urrenez urren. Beste sortzaile askoren kasuan bezala, leteren kasuan ere kantu eta poemen abiapuntua askotan izaten zen bizipenen bat edo toki jakinen bat. Nafarroa Arragoa piezaren kasuan, ideia Idozin eta Monreal inguruan zebilela etorri zitzaion. Nafarroa Arragoa ez zuen kantu bezala bakarrik argitaratu. Poema bezala ere atera zuen, bigarren poema liburuan. Bertsio biak dira 1974koak, baina ez dira berdin-berdinak. Poemak puntu bat gehiago du nostalgiatik. Letek hala bizi izan zuelako, oroar, aberria, galera sentimendu printza batekin. Ezkutatu egiten zitzaion lurraldea, poemak esaten du bezala ezin aurkituz dabil poeta. Kantuak ordea, nostalgia hori gainditu egiten du, eta himno bat da azkenean, aberri zaharrari egindako maitasun kantu bat da. Letek ez zeukan ikasketa musikalik, baina zentzu musikal handia zuela esan daiteke. Bere abestiak ez dira ezaugarritzen behar bada harmonia konpleju bat eukitzagatikan, baino helburu bat zeukan musikak, zeuze transmititzea. Poesia eta musikak bat egitea, eta hori lortzen zuen. Adibide bat izan daiteke adibidez Nafarroa Arragoa. Nafarroa Arragoa matxetan gari. Alex Gurrutxaga musika eta Joana Otxoa de Alaizak grazia Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxak bigarrenez antolatzen duten Gaztea Sariaren irabazleak izan dira. Lanaren izenburua, Txori Kantazale Xabier Lete berrezagutzen da. Eta epaimaiak aho batez ebatzi du beraien proposamenak sariketaren oinarri guztiak betetzen dituela. Humanitateak, kultura eta arteak lantzen ditu, eta hautatu duten gaia gaurkotasunezkoa da. Alex Gurrutxaga. Lete berrirakurri edo berrezagutu zergatik. Azkenean, Lete mundu guztiak ezagutzen du eta mundu guztiak abesten du. Baina guk nahi genukena da jendeak pausa bat hartzea, denbora tarte txiki bat hartzea, Leteren obra berriz bisitatu eta pixkat barrurago sartzeko. Nahi genukena da, jendea gurekin egon ondoren, etxera joaten denean eta berriz Lete entzuten duenean, musika hori eta hitz horiek pikin bat diferente entzutea, zertxobait sakonagotik entzutea. Nafarroa, Nafarroa, Alex Gurrutxaga euskal literaturan doktorea da, eta hain zuzen ere, bere tesia Leteren poetikan oinarritu zuen. Joana Otxoa de Alaiz berriz, pianoan lizentziatua da eta musikaren alorra da bere indargunea. Bataren eta bestearen jakintza esparruak baliatuz, Xabier Letez azaletik ezagutu desakegunaz gain, pertsonak eskutatzen zuena azaleratza dute helburu ikusentzunezko produktu bat izanik emaitza. Alex Gurrutxaga. Disko liburu moduko bat argitaratuko dugu, edo hori da asmoa behintzat. Uztartuz, hitza eta musika gehi momentuz argituko ez dugun beste sorpresatxaren bat. Pertsonaia konplexua zen kantaria. Alta, konplexutasun hori modu erraz eta atseginen ulertzeko bitartekoak eskaini dituzte Gurrutxaga eta Otxoa de Alaizak. Leteren figura eta obra oso lotuta daude Euskal Herriari. Egon ziren bere garaian, eta oraindik ere hala daude. Eta ez genuke lotsaik behar hori esateko. Eta ez da gure gazteei esplikatzeko ere zergatik eta nola den hori. Partikulartasuna baldin bada, unibertsal izateko modua,
letek eta lete bezala beste batzuk ere bai, zer esan handia eduki dute gure partikulartasun hori definitzen. Unibertsaltasunetik partikulartasunera naiz alderantziz, 2020 urteko Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gaztesariak badu ibilbidea finkatuta. Bigarrenez antolatutako ekitaldiak bere fruituak emango ditu 2021 begira. Bien bitartean, humanitateak, kulturak, arteak eta gizarte zientziek bere txokoa izango dute gazteen artean sariketa horretan. Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa.